Egun hon alkate Andrea, egun hon sailburuorde jauna, egun hon guztioi. Gaur berez Mikel Irizar gure zuzendaria etortzekoa zen, baina kontu pertsonal batzuengatik ez du etortzik izango. Mikel zuzendaria da, ni teknikaria naiz, beraz nire ikuspegi ziurazki askoz ere teknikoago izango da berea baino, ezta? Orduan, hitz hauek hasi nahi ditut aurreko 30 mintegia gogoratzen, haren balioa, hark eman digun guztia, ikasi genuen guztia, eta bereziki aipatu nahi dut, bai Mikel Urdangarinek eta baita Edurne Bilbaok egindako lan itzela. Nik uste hemen baldin bagaude, bereziki bi pertsona horien lanagatik eta ereduagatik gaudela. Askotan kostatzen zaigu olako gauzak aitortzea, baina nik uste zuzena dela hori hasiera-hasieratik garbi uztea. Bestetik, ni Aldunditik nator, lanbide heziketa ez da zuzen Aldundiaren eskumenen artean sartzen, baina hala ere guk aspaldi xamarretik izan dugu lanbide heziketarekiko kezka. Lanbide heziketan euskarak duen egoerari buruzko kezka. Aspaldikoa da lanekirekin daukagun harremana, dirulaguntza izendunak ere izan ditu, eta gure asmoa da datozen urtetan lankidetza horretan sakontzea, jakiteko hain zuzen ere nun eta nola eragin dezakegun eraginkorrago izateko. Eta gero ere eraginkortasunari buruz hitz egingo dut. Guretzako eraginkortasuna gai da bihurtzen azken bola hontan dexente kezkatzen gaitun gai bat. Jakina, lankidetza horrek emaitza zuzenak izan ditu, garapen agentziekin egin izan dugu lan, datorren astean Oarsoaldearekin ere badaukagu bilera bat, eta aurten 2016ko dirulaguntza deialdian lantokietan prestakuntza aldiak euskeraz egiteko lerro bat ireki dugu. Ondo bidean, lerro horrek datozen urtetan jarraituko du, nahiz eta behar bada egokitzapenak egin beharko diren. Hala ere, eta praktikaldiei buruz ari garela, zuekin partekatu nahi dugu azken bolada honetan daukagun kezka bat. Zuetako ikasle batzuk Aldundira etortzen dira lanera, eta konturatzen gara dexentetan beraien euskara maila administrazioak gaur egun Gipuzkoan eskatzen duen estandarekiko behetik dagoela. Dexente behetik. Horren adibidea da esate baterako arlo soziosanitarioa. Zuetako batzuk jakingo duzue, Aldundiak bultzatuta, foru erakunde publiko bat sortu dela Gipuzkoan, Kabia izenekoa, zahar egoitzak kudeatuko dituena, Kabia sortzeko garaian L izeneko metodologia aplikatu genuen, prebentzio lana ikusten duena, L-ren helburua zen ziurtatzea Kabia izango zala euskeraz funtzionatuko zuen enpresa publiko bat, eta lanketa horretan esate baterako nabarmen gehatu zen lanbide heziketatik zetozen neska mutilen gaitasun ez guk nahi genuen bezain bestekoa gutxienez. Jardunaldi honen bigarren zatiari dagokionez, alegia euskararen kudeaketari buruz gure enpresetan, esan behar dut, gu Aldundi garen aldetik, gurean euskararen sustapena eta hizkuntza ofizialak zuzen kudeatzea obligazio legal bat dela. Legez egin beharra daukagu. Baina obligazio legala izateaz aparte, ezin dugu ahaztu, Gipuzkoan gutxienez, herritarren aldetik nahi nabarmen bat dagoela euskara bultzatzeko lan munduan.
Hala diote inkestek, eta aurreko astean Sailburuorde jaunak aurkeztu zuen 6. inkesta soziolinguistikoan ere ikusten da badagoela borondate argi bat herritarren aldetik euskara bultzatzeko gure herrialdean. Arlo honetan, aipamen berezi bat egin nahi diot bikain ziurtagiriari. Bikain ziurtagiria alde teknikotik mugarri bat izan zen guretzako, eta lan egin dugu gogor bultzatzeko bai Aldundian, baita ere Aldundiaren inguruko erakunde publikoetan. Gu geu, gure lantaldean, deno gara bikaineko ebaluatzaile, gure burua eskaini dugu behin eta berriro proba pilotuak egiteko, eta zenbait erakunde publikotan eta Aldundi osoan eginda bikain ebaluazioa. Are gehiago, gure laneko protokolotan langile bat Aldundira gure zerbitzura datorren bakoitzean bikaineko ebaluatzaile izan behar du derrigor. Hizkuntza ofizialen kudeaketaren arlo honetan, kontu honetan, guk badaukagu nahi berezi bat, hizkuntza ofizialen kudeaketa hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzatik atera eta departamentu desberdinek bere gain hartzeko. Alegia, euskara ez da izan behar euskara zerbitzuaren gai esklusiboa. Departamentuek bere eguneroko kudeaketan kudeatu behar dituzte, kasu honetan gure bi hizkuntza ofizialak. Eta era berean, gure nahia da, euskalgintzako eragileek, batez ere enpresak eta pertsona juridikoak, presenteago egotia Aldundiko departamentu desberdinen eguneroko kudeaketan. Bai beraien diru laguntzatan, bai beraien kontratazioetan, eta baita ere beraien hitzarmenetan. Norabide horretan, hainbat urrats ematen, eta esate baterako guretzako oso pozgarria da ikustea datorren hilean Hernanin, Oronan izango den enpresarian foruan gure Aldundiko berrikuntzako zuzendaritzak zuzenean parte hartzea. Bai laguntzaile gisa eta baita hizlari gisa ere. Norabide berean, udaberri hontan parte hartze prozesu bat izan dugu Aldundian gure zuzendaritzak bultzatuta, izenburu jakin eta zehatz batekin, zer egin behar dugu ezberdin eraginkorrago izateko, berriro ere eraginkortasuna, zer egin behar dugu ezberdin eraginkorrago izateko, ez jakina bakarrik gure zuzendaritzakok, baita ere gure zuzendaritzakin batera lan egiten duten euskalgintzako pertsona fisikoek eta juridikoek. Eta gure asmoa izan da, prozesu horren bidez, euskalgintza Gipuzkoan konfort egoeratik atera eta panorama lehiakorrago batera eramatea. Zuetako batzuk parte hartu zenuten prozesu horretan, gure zuzendaritzak konpromiso zehaz bat hartu zuen, Putzuberri izenarekin antolatu zuen, bataiatu zen batzorde bat antolatuko zuela, Aldundiaren aurrekontua aztertu eta zeuden negozio aukerak identifikatzeko, prozesu hartan parte hartu zenutenok jakintzazue, batzorde hori martxan dagoela, Aldundiaren aurrekontua aztertu degula, eta ja gure xede taldeak identifikatu ditugula eta hasi garela harremanak izaten departamentu horiekin. Era berean, eta parte hartze prozesu horretan iradoki zen bezala, GIAR akronimoarekin izendatutako beste batzorde bat antolatu dugu Aldundian, GIAR izango litzateke Gipuzkoa herrialde arduratsua, eta gure asmoa da, Aldundiak antolatzen ditun lehiaketa publikoetan, Aldundiaren zehar politikak bultzatzen dituzten enpresek nola behiteko onura izan dezaten aurkezteko garaian. Aldi berean, Ogasun eta Finantzatako departamentuak lantalde bat osatu du, aztertzeko nola eman pizgarri fiskalak
beraien eguneroko gestioan hizkuntza ofizialak zuzen kudeatzen dituzten enpresei, Gipuzkoako enpresei. Momentu honetan hauek dira gure lan lerro nagusiak, hala ere garbi gatu behar da, eta ez dago esan beharrik, lan hauek guztiak ez direla gure kolkotik atera, guretzako oso importantia izan da Eusko Jaurlaritzak, eta ezinbestekoa da Eusko Jaurlaritzak markatzen duen marko orokorra, eta bereziki lanitz izeneko programa bere eremuan mugitzen baigara behin eta berriro eta gainera erosotasun handiz. Mila esker egindako gonbiditeagatik, mila esker Edurne, mila esker Mikel, hurrengora arte.